Perfumiek beti dauke fantasi puntu bat, o zerbait berezile, ezta? Bakoitzen imaginazioe o gustuek, ezta? Ez da azkenin, jantzi bat ere ez da, jantzi baino arutzo dikue. Oso personala da, eta batzutan, guk nahi deuna dea adierazteu. Orduan, kasu honetan, hau ekarri behar zuen, porque hau bai dala fantasile. Ikusten ze katxarro, zaldi handi bat, ajedrezin jokatzeko mogu da, handile, asko handile da, klaro. Pixa iteu, baina akabau oso hona dauke. Hau da, Mahir Black. Ez dakit ondo esaten, Black Edition, hola. Beste edizioak ez ditu duki, baina erakargarretena hausia jutsu ziten da, hau garrien nobeda bezala, ikusiko du beste ikartzituen. Oinkoz, iruipena oso hona da, zeuen aurrein berrize probakoet. Hemen baduk lehen probatuko beste bat, bakizue, atata zeitun, diferenti da eta denborakine aldaitean. Hori rein lehikezue, gure drogerien, bota pixket, itzein, probau bestik eta bat dirutzatzuna, bota eta gero handi pixketea etorri, aurrengo hori etorri, hemen inguru ikusia, denak, bestela balberdedrogeria.com. Jarraitzeko, nik zei irupin dauketan hau, a ber, naiz de txik, beti bezala gizoneskuna emakumina, naiz de txik unisex, konsidera hau, joera gehiago gizonezku konta. Hala ere, nik olako beltza hauetan klub de nuit, asat eta olakotan, hau errezo ebiliko nuke, porque bestiak itxin ez dio utziri egiten. Oso intentzu di, baina etzako eta jetxekuntzako. Honek ez dauke hain irtera fuerti, baina egile esan, personalia dauke, presentzile dauke, eta bai, perfuma hau da, nabarmen. Baina, esango dugu, erten suabio egiten, eta gero mantendure bai. Diskretuo da alde hortatik. Así que eleganti da, zaldile beha bezala, eta €8 da, así que fenomeno da. Interesatze bat zuen, bakizun nuno.